Josean naiz, buñelgoa naiz, baina tuteran bizi naiz duela 6 urte, eta euskera ikasten ari naiz, txikitan ezin nuen, eta... Eta gure hizkuntza ikasi nahi nuen. Bertan duela 2 urte, aekara joan nintzen, eta izena eman nuen. Momentuz pizka bat kostatzen zaidan arren, lagunekin mintzatzen naiz, eta pozik nago. Ni jadi naiz, tuterakoa, eta Josean bezala txikitan ez nuen euskaraz ikasteko aukerarik, baina kuriositatea bai eta 27 urteekin eman nuen izena, aekan, eta nire helburu bat eta lortu dut, euskaraz hitz egin dezaket, eta bueno, beti da aberasgarria hizkuntza bat ikastea, baina zurea eta bertakoa da, bertakoa bada, are gehiago. Ba, hemen tuteran euskaltegitik kanpo euskara bizitzeko aukera gutxi dago eta nire kasuan bertze ikaskideekin euskaraz hitz egin aldut eta horregatik denbora gehiago kostatzen zaigu ikasi. Bai, euskaltegian egiten dituzu harremanak euskeraz, baina kanpoan erabiltzea nahiko zaila da. Agian taberna bat edo bitan erabil dezakegu, baina denda batera joatean adibidez, baina adibidez ezin dugu. Gobernuak esaten du hau zonalde ez euskalduna dela, eta horrezegatik kaleko izenak eta abar, ba, beti gaztelaniaz. Honi, zan ere, dola gutxi egin zuten epaitegi berria, eta bizkuntzatan jarri zuten izena. Eta baya, konturatu ziren, eta euskara zegoena kendu zuten. Badago jendea arrotza ikusten duela nik euskara ikastea, baina horrek niri jarraitzeko indarra ematen dit. Eta ere Euskal Herriko bertxetokietako ba, jende animo handia ematen dit. Askotan kaletik zoaz euskaraz hitz egiten eta jendeak aurpegi txarrarekin begiratzen zaitu, baina horrek ere ba, indar gehiago ematen digu. Eta ezagunek ere askotan galdetzen dizutea zergatik ari zara euskara ikasten, izan ere etxean erraten didatea zergatik ez dudan inglesa ikasten, ba, euskara ikasi nahi dudalako. Errigora guretzat ekimena oso garrantzitsua da, ikasle bezala bekak ematen didalako. Baina horrez aparte politagoa da jende pilo ikusten euskararen alde mugitzen. Oso proiektu polita dela horrezegatik, ba, jendea auzolanean egiten duelako. Eta askotan bakarrik ikusten dugu geure burua, baina orain babesa dugula ikusten ari gara. Bai ikasleok eta nekazariak ere. Bertako nekazaritza oso egoera larrian dago eta bultzada ematen diogu euskaraz. Enpresa batzuk konturatu dira, ba, euskal munduarekin negozioa egitea ona dela. Ba, duela 2 urte ez genuen pentsatzen posible zela Riberako enpresak bere produktuak euskaraz etiketatzea, eta hori zonaldeko euskarari bultzada ematen da.